Kaixo guztioi eta ongi etorri. Hau adin berri saioa da. Baina adin berri saio honetaz harago Gipuzkoako Foru Aldundia zahartze osasuntsu eta aktiboa bermatzeko bultzatzen ari den estrategia da. Eta hori lortzeko adinekoen bizi kalitatea bermatzeko eta ongizate fisiko eta emozionala hobetzeko saio honetan gorputza eta garuna aktibatzen ditugu. Has gaitezen elkarrekin gorputzak martxan jartzen. Goazen ba! Egunon zurine, egunon danoi, hemen gatoz gaurko honetan orekako lana etxen eta ibiliko buen elementuk izango di aurki bat, koxi bat eta pelota txiki bat. Beste barik, ongitorri dan hori. Bueno, esan duten latxeik, gaur orekako lana, hasiko gara behitxik eta gora betiko lez ariketak etxen, hainkak inasi, danok esku mokorin jarri, venga, astiro, bizkarra beti zuzen, aldatu, ba. Batu hainkak, zuzen, lau, bost, venga, bita bi, bat, bi, erdire, bat, bi, erdire, bat, bi, erdire. Bi azkenak, zabaltzen, bost aurrera, bat, bi, hiru, lau, bost, bostatzera, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, askatu apur bat, hainkak zabaldu, gora, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar. Zorbaldak, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar. Bisa batea, bat, bi, hiru, lau, bost, atzera. Bat, bi, hiru, lau, bost. On, goizan eta behian, eskerra eta eskuma. Eskerra, eskuma. Venga, bi azkenak, bat, bi, askatu hor, oso ondo. Venga, ukandokin, bat, luze, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar, aurreratu eskuk, bat, gora, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar eta azkena, askatu, esku mokorrera, behitxikasi, bat, gora, bi, hiru, lau, bost. Eskerreta eskuma, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, bueno, orekako lan hau burutzeko, aurkixaz hasikoa, bizkarra beti zuzen, hainkak ondo, horpuk ondo lurra ikutzen, bizkarra zuzen, alba da aurkixe ikutu bai bizkarraz, eutzi hor, vertikaltasun horri, da hemen alegindukoa beti, gure enborra, gure bloke hori, aldala, zuzen mantentzen. Betikoiko oreka punto bat, lantzera, geldiko hor, eutzi hor, oso ondo, luzatu, zabalera, lurrakin paralelo, bizkarra, zuzen, eutzi bakarrik, zarratu aurrera, eta zabaldu. Astiro, oreka lantzen, ba, zabaldu, ba, zabaldu, oso ondo, bizkarra zuzen eutzi hor, taskatu. Urrengo ariketa, hainkak batu, hainkabixe nahiko ardatzera erun, eskuk jarri mokorran parin, ezin bada laguntzakin, eta hainka bakarrak gora da sorbaldak geldik. Balantza horrek kontrolatu, ezin bada, esku batekin lagundu, eta utzi hor. Bost, lau, hiru, bi, bat, bestera. Ezin bada lagundu, guazen, bost, lau, hiru, bi, bat, gehitxuko zau, gurutzatu bezuk, bost, lau,
hiru, bi, bat, bera, bestera. Bost, lau, hiru, bi, bat, oso ondo. Zabaldu bezuk, berriz. Bost, lau, hiru, bi, bat, aldatu, ardatzetik, bost, lau, hiru, bi, bat, eta erdira. Askatu apur bat, nahi bozu urtrago bat, gogoratu beti, ure datu horrekin, beti zintzo, beti prest. Vale, hainkabisak bateratu eta hasikona bakarra luzatzen. Hainka bat luzatu, nahi bada eskuk laguntzen edo laguntzen. Eta alba da, hemen, gurutzatu, hainka bat gora eta orpu luze. Eta balantzak, gorputzan balantza horrek, vertikaltasunez mantendu, bi, bat, aldatu. Bestera, eutzi hor, bost, lau, hiru, bi, bat, aldatu. Lagundu ezin bada, kolpe ezin bada, bi, bat, askatu, bestera. Bost, lau, hiru, bi, bat. Oso ondo, hartuko pelota hori, gogoratu beti peloti aldala jauzi, baina aleginduko naz, oreka hori mantentzen, hainkak ondo lurrin jarri, eutzi hor, da hasiko gara, gorputzan oreka eta balantza horre mantentzen, esku batetik bestera. Nahi bozue pelotari eta eskoi behitxu, pam, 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 pam. Hartu ritmo bat, eta nahiko zuzen pelota. Gorutz bota barik, nahiko zuzen, hor. Bizkarra zuzen, balantza barik, eutzi, oso ondo, segi hor, nahi bada, suave. Hona hasiko naz, gorantz, bota gora, hor, gora, hor, goraka. Jarraitzu, hori da, oso ondo, ba, segi, ba. Urrengo ariketa zein izango da, pelota hori jarraitzukot mugitzen, baina hainka bat gora, hainka bisa nahiko ardatzen jarri, vertikaltasune mantenduz, gora, dagoazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Balantzak, aldatu hainkaz, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Oso ondo askatu, igarriko gor, flexorik eta biharrin, da honengot, ariketa barne, baina, goraka. Gertu, bat, oreka mantenduz, bi, hiru, lau, bota gora, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Askatu, beste enki gora, ezin bada, lagundute, da egon hor, nik amaitxu arte eta beste lan, venga, utzi, bat, gora, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Oso ondo, askatu hor, eta onurrengo ariketi, bakizu ezein dan, korapiatu apur bat, eta inka bat luze, lehengo lez, da hasikona zuzen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Askatu, beste aldera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Oso ondo, onzein gotzago honei, jarraipen bardine baina, gora botaten pelota hori. Luzatzeot, orpu telebistari erakusten, eta gora, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Aldatzen dut, eskerra luze, orpo hori telebistari, bat, bi, hiru, lau, kasu honetan beti, balantzak, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Gogoratu beti, vertikaltasune mantentzen, oreka hori mantentzen. Oso ondo. Lagako pelota hori, eta leginduko gara inkabisek igoten. Nahi bada laguntzakin, kolpe, aulki horrei eta inkabisak eta balantzak.
hartu bizkarrakin balantzak, alba da, aulkixe ikutu barik, eta albo zue gurutzatute. Gurutzatu hor, eutzi hor, oreka hori mantentzen, gorputze geldik, airera, nahi bada laguntzakin, askatu. Berriz, hartu balantzak, gorputzan balantzak hartu, hainkak gora, gurutzatu eta eutzi hor, 5, 4, 3, 2, 1, oso ondo, eta askatu. Oazen berriz, gora, beste 2, 5, 4, 3, 2, oso ondo. Oazen berriz, gurutzatu, azkena, oreka mantendu, zorbala geldik, vertikaltasune mantentzen, ezin bada laguntzakin, eutzi hor, 2, 1, eta askatu. Oso ondo. Hasiko araun koxinakin. Hartuko zuen koxin honi, aulkitxik urte maik, da hasiko nazena zapaltzen. Aleginduko nalelengo zapaltzen, oreka hori mantentzen, da ingot indarrariketa bat, zapaltzeko horretan, eta eskuk luze, bale? Eta zapaldu topera. De beti vertikala zuzen. Estona inorrolan, baizik eta zuzen, eskuk luze, lurrakin paralelo, gertu, 5, 4, 3, 2, 1, eta askatu. Beste 5eko bat, gertu, bultza. 1, 2, 3, 4, 5. Oso ondo, aldatu aldez, beste enkiaz. Gertu, pasen, bultza tope. 3, 2, 1, askatu. Oazen berriz, tope, bultza, 1, 2, zorbalda geldik, 3, 2, 1, eta askatu. Oso ondo. Hau, beroketa lez hartute, ona leginduko naz. Bultza tope, alba da, esku gurutzatute, da hortik gora. Eta astiro berantz. Alba da, ezin bada, betiko lez. Lagundu, aulki horrekin lagundu, bultza tope, eta aulkixaz gora. Edota mai batekin laguntzaz, eta hor. Baina koxine, zapalduz topera. Bale? Aldabenak, niaz batera, 5 hainka batekin, 5 bestiaz. Gertu, 3, 2, 1. Bultza tope, gora. 1, eta hon, astiro, bizkarra zuzen. Oso ondo. Oazen, bultza tope, 2, astiro. Venga, orpo bisekin nahi bada lagundu, 3, laguntzakin bera, oreka mantenduz, 4, vertikaltasune, ardatzetik urten barik, mantendu ardatz hori, 5 eta azkena. 5, eta astiro, oso ondo. Ez na aspertuko esaten, beti ardatza mantenduz, oreka hori garbitzen. Venga, hainka bixi bultza, ezin bada laguntzakin. 1, gora eta berriz lagundu, astiro, 1. Beste lan, oazen. 2, gora, astiro. Oazen hor gora, hori da, 3, astiro berantz. Oazen gora, 4, oso ondo, astiro. 5 eta azkena, oazen gora. Hau pasuek, astiro. Alba da, urrengo ariketa. Berdin, baina eskuk zabal. Hainkai tope, ezin bada jarraitzu beti laguntzakin. Bale? Ariketa hau ezin bada mantendu, eskukin laguntzen. Baina vertikala beti zuzen. Alba da, eskuk luze, balantza horrek mantentzen, bultza inkabixei eta gora. 1, astiro. Venga, bazen, 2, oso astiro berantz. Bizkarra zuzenduta, 3, astiro hor. Oazen 4, astiro. 5 eta azkena.
hau pasuek. Aldatu. Venga, hau izango da ulkixia zengo benazkana. Ba, inkabixekin lagundu ezin bada, bat gora, laguntzakin astiro. Alba, jarraitzu hor, bi, zapaldu tope koxin hori. Guazen, iru, astiro, astiro, astiro. Guazen, lau. Jarraitzu oso astiro, bezu kontrolatu, eta bost eta azkena. Oso ondo. Urtrau bat hartuko, beronekin gainera, gure eran ardura barik. Eta hona hasikoa, bi elementukin. Pelota eta koxin honekin, baina zutik. Zapaldu tope koxin hori, da aleginduko gara, airera egoten, hainki altza barik, baina airera. Airera mantendu, balantza horrek, alba da garbi, eutzi hor, eta egon hor. Bera, oazen ostabe, eutzi vertikala, bizkarra zuzen, esku mokorri nahi bada, hemen laguntzen botzu hor, baina eutzi hor. Airera apur bat, beti garbitzen egoteko lez, airera, askatu eta ikutu. Venga, guazen besta inkakin, berotzen. Bizkarra zuzen, airera, apur bat, da bestelan ikutu eta askatu. Baina beti, sorbalda geldik, esku nahi mokorrin edota, hor. Eutzi hor, beti dakau danok zer garbitzera hemen, alba da, kieto, geldik hor. Bizkarra zuzen, oso ondo. Bale, zein izango da hurrengo ariketi? Lehen egin modun, pelota hau zuzen mantendukot, baina inka baten gainin. Aleginduko naz, puntan jarri, ardatz guzti koxin horretara, airera, eta alba da, oreka mantenduz, 6, 7, 8, 9, 10. Askatu, oazen berriz, eutzi hor, ardatza, oreka hori mantenduz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, oso ondo. Oazen beste aldera, berriz zapaldu topera, tope zapaldu, oreka hori mantentzen, airera, eutzi hor, balantzak, geldik eta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Askatu hor apur bat, berriz, indar guzti ardatzin, oreka mantenduz, ezin basu pelotakin egon bakarrik. Guazen, 1, 2, 3, 4, 5, sobra geldik, sorbaldak, eutzi. Bale, honengot goraka. Alegindu gora, peloti zuzen barik, goraka. Eutzi hor ardatzin, eutzi hor ondo, sorbaldak geldik, 1 gora, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oazen bestera, zapaldu tope, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hau dana ezin bada pelota eta elementu bixakin, jarraitzu pelotakin, baina bape barik. Hainka batera, koxin barik eta airera mantendu, ezin bada hainka batatzen eta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eta alba da, bigarren elementu haue, sartu. Gaurko azken ariketa, utzi hor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hau pasuek oso ondo, guazen askatzera, utzi elementu bi hauek, eta betiko lez, luzatze ariketak, goitxik eta bera oso ondo, gaurko oreka lana. Venga, hainkak batu, eskuk atzetik eta biztak gorantz. Hartu arnazal lasai, bota luze,
Astiro, astiro bera. Hartu arnasa asko bat atzetik, besti goitxik eta aldatu. Venga, biribildu, gurutzatu ondo, bilatu ze hori, bilatu ondo. Hartu arnasa eta gora astiro. Berriz buelta, gurutzatu, Hartu arnasa atzeran, eta gora. Oso ondo, askatu, lodixe goitxik, bukandun kolpe, berantz. Astiro, astiro. Hartu arnasa bestera. Oso ondo, askatze otor, zabaldu hainkak, esku mokorri jarri, hortik eta gora, hartu arnasi goixan eta oso luze, aldatzen, gora. Hartu arnasa, Oso ondo askatu, goiko alde hori, doan hasikoaz, behikoaz, beti gogoratu, aulki edo tamai batekin, kolpe, behitxik, karri, gorantz, hainka beti parera, bizkarra zuzen, eutzi hor, hemen bebardin, oreka mantenduz, astiro, astiro, ben aldatu bestera, eta eutzi hor, oreka mantentzen, bizkarra zuzen, oso ondo askatu, venga, gurutzatu horreinkak, bizkarra zuzendu eta bizta lurrera. Hartu arnasi gora, aldatu, Venga, amaitzeko, arnasa golpe bi horrek, batu hainkak, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, askatu, astiro, astiro gora, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, astiro gora, amaitxureu gaurkuk, zurinekin eta hanekin jarraitzen dugu, hau pasuek, urren arte. Kaixo berriz ere, ariketa fisiko egin eta gero garuna jarriko dugu martxan. Garuneko ariketak egingo ditugu. Osasun kognitiboa landuko dugu anerekin. Zita Alzheimerreko neurobiologoarekin. Kaixo, zurinek esan bezala, narriadura kognitiboa prebenitzeko Exercita programako ariketak egingo ditugu. Exercita, 60 urtetik gorakoen funtzio kognitiboak lantzeko ariketa bilduma da. Ariketa horietako 2 egingo ditugu gaur garuna entrenatzeko. Bai? Goazen lehen da bizikoarekin astera. Asteko kalkulu ariketak deitzen den ariketa egingo dugu. Izenak dioen bezala, lehen ariketa honetan kalkuluak egingo ditugu. Izan ere, gure eguneroko bizitzan askotan egin behar izaten ditugu kalkuluak, erosketak ordaintzerakoan adibidez. Kalkuluak egitean, oroimenean gordeta ditugun ezagutza aritmetikoak berreskuratzen ditugu, eta bestetik, lanerako oroimena ere martxan jartzen dugu. Beraz, ekin diezaiogun pantailan ikusten dituzuen batuketak egiteari. Ziur gaude zuetako askok kontuak buruz ateratzeko bizkortasun hori mantentzen duzuela, baina nahi duzuenok kuadernoa erabili dezakezue emaitzak apuntatzeko. Banan joango gara, ezkerretik hasiko gara eta goitik bera joango gara batuketak ebazten. Hartu zuen denbora. Batuketak egin eta gero guztiok batera emaitzak ikusiko ditugu. Bai? Lehen da bizikoa. 625 gehi 22. 647 da erantzun zuzena. Bigarrena. 456. Goazen hirugarrenarekin. 128 gehi 28, 156 da. Laugarrenak. 133 gehi 55, 188 da erantzuna.
jarraitu dezagun. 123 gehi 26, 159 da erantzun zuzena. Azkena, 925 gehi 124, 1059. Bai, lortu duzue kalkulak ondo egitea? Matematiketan abilak ez izan arren, egunero landuz geroz eta hobeto egingo ditugu batuketak, ikusiko duzue. Baina orain, zenbakietatik letretara pausua emango dugu. Goazen bigarren ariketarekin. Letrak antolatu da bigarren ariketa honen izena. Eta ariketa honetan, kontzientzia fonologikoa, lanerako oroimena eta hiztegia landuko ditugu. Badakizue hitz bat irakurtzen dugunean ez dugula izki-zizki egiten, baina gure garunak hitzaren forma errekonozitzen du eta bera osatzen duten hizkietan arreta jartzen du. Honela, hitzak desordenatuta egonda ere, hitza ezagutzen badugu, identifikatu eta zuzen irakurtzen dugu. Hortaz, hori lantzeko, desordenatuta dauden hitzak ordenatu egingo ditugu, izenak osatuz. Pista moduan, kontuan izan, animalia izenak direla guztiak. Hitz batzuk agertuko zaizkizue pantailan, baina letrak ordenatu gabe izango dituzue. Denak animalia izenak izango dira, baina zein animalia den jakiteko hitzak ordenatu beharko dituzue. Bai, goazen lehendabizikoarekin. Badakizue zein den animalia? Elefantea. Bigarrenak 6 letra ditu. Saiatu hizkiak ordenatzen eta animalia izen bat lortzen. Bai, lortu duzue? Lehoia da, bai. Ea hirugarrena. Ikusten duzue animalia? Tigrea da. Laugarrenak letra gehiago ditu. Pista txiki bat emango dizuet. Askorentzat etxeko animalia da. Bai, ezta? Txakurra da. Hurrengorako hizkiak. Hartu tartetxo bat eta ordenatu letrak. Ea lortzen duzuen animalia izena osatzen. Lortuta, txerria da, bai. Hauek dira hurrengo izena osatzen duten letrak. 5 letra horiek ordenatzen saiatu. Gogoan izan pistatxo bat daukagula. Guztiak animalia izenak direla. Bai? Hau ere lortu duzue? Oioa da. 2 besterik ez dira falta. Hartu zuen tartea. Bai? Ikusten duzue? Pantera da animalia. Eta goazen azkenarekin. 6 letra ditu. Ordenatu letrak. Ea animalia izena osatzen duzuen. Jirafa da animalia. Zer moduz joan da bigarren ariketa hau? Ondo? Eta saioa, gustora? Lasai egon denak. Jakinez baduzue, garuna, kirolean bezala, entrenatu egiten da eta. Beraz, geroz eta gehiago entrenatu, geroz eta emaitza hobeak lortuko dituzue. Entrenatzen jarraitu dezazuen, etxean egiteko ariketa bat proposatuko dizuet. Begiratu argazkia. Ezagutzen alduzue lekua? Agian noizbait bertan izango zineten edo telebistaz ikusiko zenuten. Gasteizko Andra Maria Zuriaren plaza da. Ezagutzen alduzue? Noizbait bisitatu alduzue? Bertan izan bazarete, zein oroitzapen dituzue bisitaldiataz? Galdera horiei erantzunez, idazlan bat egitea proposatzen dizuegu. Ariketa horrekin, baduzue hurrengo saiora arte garuna entrenatzeko aukera. Bitartean, gaurkoa borobiltzeko emozioak landuko ditugu Zurinerekin. Dagoeneko ariketa fisiko egin dugu, garuna ere entrenatu dugu, eta orain saioa biribiltzeko emozioak landuko ditugu, bai? Goazen elkarrekin meditatzera. Beti bezala, horretarako, aulki bat, banku bat edo esterila bat beharko dugu. Eser zaitez, pizkarra tente duzula, inungo tentsiorik gabe eta oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdien artean.
triangelu bat eginez. Eta gogoan izan, lesio hori baduzu, jar zaitez, zer oso. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Jarraian, begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat, zure arnasketa prozesu naturalarekin. Arnasa hartzean, arnasa hartzen esan dezakezu barrutik. Eta arnasa botatzean, arnasa botatzen. Pentsamenduarekin etiketatu egiten duzu gorputzean gertatzen ari dena. Gorputzean gertatzen ari dena pentsamenduarekin etiketatzean bat egiten duzu gorputza eta burua. Harmonia sentsazio atsegina sortuz gorputzaren eta buruaren artean.
Burua beste pentsamendu batzuetara joaten denean, hautsi egiten da gorputzaren eta buruaren arteko harmonia. Eta areagotu egiten da barne tentsioa. Askatu tentsioa eta berreskuratu gorputzaren eta buruaren arteko lotura harmoniotsua. Horretaz konturatzean eta tentsioa askatzen duzunean, zure buruak eta zure gorputzak bat egiten dute modu naturalean. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Zure burua ohitu egiten da arnasketara bueltatzen. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Bidea ikasi du. Behin eta berriz errepikatu ondoren, ez duzu gehiago pentsatu beharko arnasa hartzen, botatzen. Buruak badaki noiz ari den arnasa hartzen eta noiz botatzen. Zure burua gero eta erosoago sentitzen da arnasa hartzen eta botatzen.
Praktika ezazu, astean zehar, egunean zehar, hainbat aldiz, minutu batzuk, bakoitzean. Orain, ireki begiak eta hasi poliki gorputza mugitzen. Zer moduz? Gustura? Erlaxatuta? Gurtu aurretik gogoratu etxean garuna entrenatzeko ariketa bat jarri dizuela Anek. Papera eta arkatz hartu eta Andra Mari Zuriaren plazaren inguruan dituzuen gogoetak, bizipenak idaztea proposatu dizue. Beraz, baduzu etxean entrenatzen jarraitzeko aitzakia. Eta besterik ez, gaurkoz hurrengo adin berri saiora arte. Agur eta eskerrik asko.